Jakin-mina handia dakatela, arlo guztietan. Eta hori, gustatzen jatala jakitzia gauzen zergatia, baina barruraino. Bai, ama beti izate ez da dana gaitxe galdetzen, ikasgai hori izan zen gehien guztau jaten. Batxillergoan irakasle niretako oso ona. Berandako igartzen zen divertigarria zala klaseak ematea, gustatzen zitzaioela esplikatzea gauzak, eta nik uste dut hori transmititzen dela. Experimentuen mundua bai, bastakit erakartzen munduan eta duen esan dugu, amendikan joko dugu. Ez da batera aspergarria zuritzen duzun lana. Eta bestalde batetikan, ikerkuntza mundua bai ematen dizu aukeria, kongresuetara soiaz, idazten duzuz paperrak zure lanari buruz, aukeria ematen dizu jakitzeko beste batzu zitzen duten, kongresutara jun, konta oso zein dozun. Kontura hori azara gaitzen zauzena, ona dala zeure gizartean dako, egunerokotasunerako, eta gure planeta badakigu denok ze txarto dagoan oinez, eta badakigu ze gauzen behar dugu zen hobetzeko. Energia berriztagarriak oso beharrezkoa dira. Hor, teknologia zientzia asko da, hor ikertu nila da. Ez dala bat ere friki mundu bat. Eta nik uste dut inspiratzen nagoela nire inguruan ikusten duten emakume holan indarrakin eta bultza itxen dutena bestiei gauzak lortzeko.